Fisioterapia hemofilian. Hemofilia intzidentzia basua duen sortzetiko eritasun bada, gizonezkoi eragiten diena eta odolaren koagulazioa aldatzen duena. Odola ongi koagulatzen ez delako, odol jarioak provokatzen ditu, baita kausa jakinik gabe ere, sarri, muskuluetan edo artikulazio barnean. Odol jarioa da ukondoen, orkatilen eta belaunen artikulazioen ondatzearen arduradun nagusia, mugikortasun urriago batera da amana eta beraz muskulatura ahulago eta atrofiatuago batera. Fisioterapeutok hemofilia duen pazientearen bizi kalitatea eta osasuna hobetzeko lan garrantzitsu bat egin dezakegu. Mina gutxitu, hematomaren desagerpena, odolaren birabsortzioa bultzatu eta anturazko prozesuan jardun. Pazientearen mugikortasuna hobetu. Egoera fisiko apropos bat lortzen lagundu. Bizi kalitatea hobetu. Arlo muskulu eskeletikoan jasan ditzakeen ondorioak tratatu eta aurreikusi. Horretarako fisioterapiak tresna ugari du. Horien artean ariketa terapeutikoa, pazientearen egoerara eta artikulazioen osasunera bere behar eta desioa kontuan hartuz preskribatzen dena. Beti, hematologoak preskribatu duen tratamendu farmakologikoa kontuan hartuz. Baita ere, kinesiterapia, termoterapia, elektroterapia, magnetoterapia, laserterapia, hidroterapia eta ultrasoinuak pazientearen eta senideen hezkuntzan duen paper handia ahaztu gabe. Hau da, fisioterapeuta, hemofilia duen pazientearen bizi kalitatea mantentzeko edo hobetzeko lagungarri izango da. Eritasun honekin, oroar agertzen diren muskuluen eta artikulazioen konplikazioak aurreikusteko eta maneiatzeko eta bizitza aktiboago bat sustatzeko. Eritasunaren fase guztietan zehar, zu laguntzeko gaudela etzazula ahantzi.